Kaixo, bideo honetan batxiler bigarren mailako geometria analitikako blokean distantziei dedikatzen dutzegun laugarren bideoa. Eta kasu honetan, bi planoen arteko distantzia aztertuko dugu. Bi planoen arteko distantzia kalkulatzeko, lehenengo jakin behar dugu ze posizio relatibo dagoan eure bien artean. Eta horretarako, aztertu egingo dugu batez be planoen vektore normalak. Gogoratuko dugu zein dan plano baten ekuazioa. Orduen, planoaren ekuazioa izango da AISA gehi BI gehi CZ gehi D. Berdin 0. Bigarren planoa, demagun alfa deitzen dut zegula, bere ekuazioa izan daiteke A' ISA gehi B'I gehi C' Z gehi D'. Orduen, aztertuko dugu grafikoetan zer erlazio dagoan euren bien vektore normalen artean. Lehenengo kasuan, alfa eta beta bat datozanean irudikatzen badoguz vektore normalak, hau izan daiteke alfarena eta hau izan daiteke birena. Bi vektoreak proportzionalak, paraleloak, bardinak dira. Eta horrez gain, alfa planoaren puntu guztiak bi planoan dagoz. Orduen, aztertu egiten dugunean bi vektoreen proportzionaltasuna, kasu honetan lortuko duguna izango da A zati A' izango dela B zati B' eta C zati C'. Hau berdin izango da, hau da, vektore normalak proportzionali direla. Baina horrez gain, bai betetzen da D zati D'. Orduen, arrazoi guzti horrek bardinak dira. Kasu honetan, bi planoak bardinak dira, bat datoz. Hirugarren kasura joango gara. Hirugarren kasuan, bi vektoreak paraleloak dira. Irudikatzen badoguz vektore normalak be, biak be proportzionalak edo paraleloak dira. Baina hemen, kasu honetan, D eta D'-aren arteko arrazoia ez dau bardin emongo. Orduen, hirugarren kasu honetan, A zati A' berdin B zati B' berdin C zati C', baina ez da betetzen derekin. Orduen, kasu honetan, paraleloak dira. Bai frogatu daikegu, hartzen dugu plano baten puntu bat, demagun P puntua dagola alfa planoan, eta sartu egiten dugu edo ordezkatu egiten dugu P'ren koordenatuak pi planoan. Paraleloak direnean, P puntuaren koordenatuak alfarenak ez dira beteko Piren ekuazioan. Baina bat datozenean bai, hori izan daiteke beste moduat kalkulatzeko. Baina errezena behar bada, desberdintasuna dago D eta D'-arekin. Bigarren kasu honetan, planoak ebakitzaileak dira. Orduen, irudikatzen badoguz vektore normalak, kasu honetan ez dira bat ere proportzionalak, ez daukien norabide berdina, ez dira paraleloak, dana. Orduen, argi ikusiko dugu, proportzionaltasun hori ez da beteko. Lehenengo eta bigarren kasuan, distantzia 0 izango da. Argi dago, planoak berdinak direnean, distantzia 0. Ebakitzen direnean, bai, distantzia 0 ebakitzen direlako zuzen batean. Hirugarren kasuan, zelan kalkulatzen dugu distantzia? Alfa eta piren arteko distantzia kalkulatzeko, kalkulatuko dugu alfa edo, hartzen dugu plano baten puntu bat, demagun P puntua, kasu honetan alfan dagoala, eta kalkulatuko dugu puntu hori eta piren arteko distantzia. Hau da, kalkulatuko duguna izango da distantzia hau. Eta nola kalkulatuko dugu hori? Aurreko bideoan ikusi genduan formula batekin. Hori, hemen erditatzatu egin dut, baina hau izango litzateke punto eta plano baten arteko distantzia kalkulatzeko formula. Aurreko bideoan ikus daitekela. Egingo dugu adibide batzuk. Lehenengo kasuan, bi plano daukaguz, ateratzen dugu vektore normalak, lehenengo planoarena, bi lau minus bi, bigarren planoarena
bat, bi, minus bat, eta aztertzen dugu ea proportzionalak diren, bai? Bi zati bat, berdin lau zati bi, berdin minus bi zati minus bat. Eta horrez gain, aztertzen badoguz D eta D', ba, ikusten dugu berdin 6 zati hiru. Hau betetzen danez, vale? Ba, N azpi bat eta N azpi bi paraleloak dira, proportzionalak dira, baina D eta D' bebai euren arteko arrazoia berdina denez, orduen esaten dugu bi planoak berdinak direla. Hortxe dago, orduen bi planoak bat datoz, beraz distantzia, kalkulatu behar badugu distantzia 0 da. Bigarren kasuan, gauza bera, ateratzen dugu vektore normalak, N azpi bat dela bi, bat eta bi, eta N azpi bi, bat, bi eta minus bat. Bueno, argi dago, ez dela betetzen, proportzionaltasuna, bai, bi zati bat, desberdin bat zati bi, desberdin bi zati minus bat, bai, beraz, kasu honetan, planoak ebakitzaileak dira. Vale. Planoak ebakitzen badira, distantzia berriro ere 0 da. Hirugarren kasu honetan, bi planoak ematen dozkue, ateratzen duguz vektore normalak, bi lau minus bi, eta bigarrena bat, bi minus bat. Aztertzen dugu proportzionalak diren, bi zati bat, berdin lau zati bi bai, berdin minus bi zati minus bat bai, beraz, vektore normalak proportzionalak dira, eta aztertzen badugu D eta D'-aren arteko erlazioa ikusten dugu ez dela betetzen. Beraz, kasu honetan, esaten dugu planoak paraleloak direla. Vale. Paraleloak badira, kalkulatu behar dugu zein dan bi planoen arteko distantzia. Vale, bi planoen arteko distantzia kalkulatzeko, aterako dugu plano baten puntu bat, eta kalkulatuko dugu puntu horretatik beste planora dagoan distantzia, eta horretarako erabiliko dugu formula. Vale, orduan behar dut puntu bat plano batena. Nik adibidez hartuko dut P puntua, bigarren planokoa dana. Bai? Horretarako, finkatu egiten dodaz, bi koordenatu, adibidez, finkatuko dut isa berdin 0 eta I berdin 0. Eta ordezkatuko dut pi azpi bin. Bai? Beraz, 0 gehi bi bider 0, ken z gehi iru berdin 0, beraz, z berdin iru. Beraz, P puntuaren koordenatuak dira 0, 0 eta iru. Vale. Orduen, orain, kalkulatu beharko dut ze distantzia dagoan P eta pi azpi bat planoen artean. Vale, orduen, hauze oso erraz, ordezkatu egiten dodaz P puntuaren koordenatuak pi azpi baten planoan. Vale? Amentxe. Orduen, balio absolutuaren artean eta pi azpi bat planoan ordezkatuko dodaz peren koordenatuak. Beraz, bi bider 0. Gehi lau bider 0, ken bi bider iru, gehi bost. Vale. Zati, planoaren isa, I eta zaren koefizienteen karratuen batuketaren erroa. Beraz, bi karratu, gehi lau karratu, gehi minus bi karraturen erroa. Eta hori, kalkulatzen badugu, emongo dau, bat zati erro 24. Vale? Errotik ateratzen badugu, hauze da bat zati bi erro 6 eta arrazionalizatuz daukagu erro 6 zati 12. Unitate. Hau izango litzateke distantzia.